Arazo ekonomikorik larriena zein den galdetuta langabezia erantzuten du herritarren gehiengoak. Hala ageri da Nabarrometroan edo Soziometroan adibidez. Edonola ere, azken langabezia datuaren arabera, Euskal Herrian beheranzko joera darama. Horrek ez du esan nahi Euskal enplegu edo ekonomia maila lasaitzeko modukoa denik oraindik ere. Titularretara eraman den datu horren atzean dagoen matazako Arimuturrei tira egingo diegu gaurkoan. Ezin degula irakurketa positiboetan geratu langabezi datuaren jaitsierari bakarrik erreparatuta, ez? Ezinbestez lanaren kalitatea hitzein behar dela, lanaren prekaritatea hitzein behar dela. Gaindekiak bildutakoen arabera Euskal Herri osoan 150.000 eta 200 lagun zeuden lanik gabe 2017 urteko azken hiruhilekoan. Urtebete aurretik baino 18.000 eta 700 gutxiago. 2013an jo zuen goia lanik gabe zeudenen kopuruak eta orduan baino 99.000 langabe gutxiago daude gaur egun. Pentsatzekoa da aurten ere jarraituko duela kopuru horrek txikitzen. Euskal Herri osorako langabezia tasa 11,1tik 10,2ra jaitsi da azken urtean. Aurten hondamendi ekonomikorik gertatu ezean, digitu bakarrera jaitsiko da. Krisiaren aurreko garaietara itzuli garela esan nahi aldu horrek ordea, zoritxarrez ez. Titularretan nabarmendutako datuek errealitate gordina dutelako atzean. Titular letra handi horien atzean dagoena da errealitate gordin bat, dagoena da kriston prekarizazio prozesu bat pairatzen ari garela. Gero eta sektore prekario gehiago daudela eta prekarietate hori, partzialitatea, behin-behinekotasuna eta bar gehien bat emakumeengan eta gazteengan eragiten duela. 2017tik 2013ra 165.000 eta 500 lanpostu desagertu ziren Hego Euskal Herrian eta 4 urteko suspertze ekonomikoak soilik 64.000 eta 800 berreskuratu ditu. EAJko diputatu ohi Emilio Olabarriak horregatik kritikatzen du Espainiako gobernua, estatu mailako datuak aintzat hartuta. Si se afirma que se han creado 1 millón de personas, de empleos, de personas ocupadas, me gustaría saber dónde están. Si la última EPA del gobierno de Rajoy coincide con la última, prácticamente, con la última EPA del gobierno de Zapatero, y además ha disminuido la población activa en 700.000 personas, resulta muy dudoso que se esté creando empleo, al ritmo que preconizan los portavoces del Partido Popular. Enplegua sortu baino ordezkatu eginda beraz eta prekarietatea da areagotu dena. Enplegu finkoa suntsitu dela krisialdian zehar, eta gaur dela eguna enplegu berririk apena sortu dela. Ematen ari dana da enpleguaren ordezkatze bat. Lanaldi osoko kontratuak suntsitu dira eta lanaldi partzialeko kontratuak izugarri edatzen ari dira, ez? Beraz, enplegurik ez da sortu, baina langabeak esan bezala 99.000 gutxiago dira gurean. Nola da posible? Biztanleria zahartzen ari delako eta adinak bultzatuta erretiroa hartzen duten belaunaldiak handiagoak direlako lan merkatuan sartzen direnak baino. Hain justu langileen defizitak eskatzen ditu enpresaburuak. PricewaterhouseCoopers auditore eta aholkularitzak enpresaburu talde bat bildu eta gaurkotasuna duten 10 gai planteatu dizkie. Sindikatuekiko kritikez gain datu bat nabarmendu da ondorio gisa. 10 urte barru 100.000 langileko defizita kalkulatu zaie Araba, Bizkai eta Gipuzkoari. 40 eta 60 urte tartean Euskal Herrian 1.000.000 bat lagun bizi da. 20 eta 40 urteko tartean adin horrekin 720.000 lagun daude. Eta 20 urte zazpikoak 600.000ra ez dira iristen. Horrek esan nahi du, 20 urte barru begiratzen baldin badugu, 40 eta 60 tarte hortan daudenak, bihurtuko direla, jende edadetua, 60tik 80 urterako hortan 1.000.000 bat egongo da, eta aldiz, lanerako adin egokiena edo izan liteken hortan, 200.000 lagun gutxiago izango direla, ez? Bi gauza gerta litezke, eta kanpotik jende oldea etortzea hemen sortuko diren lan aukerak betetzeko, edo besterik gabe, aldaketa teknologikoagatik lanpostu gutxiago egotea ere gerta liteke, ez? Baina eta hori da nolabait ere PricewaterhouseCoopers hauekin eta Confebasken eskutik salatu dutena, baina autonomia erkidegoaz ari diren zenbaki horiek Euskal Herri osora hedatuta ere antzeko diagnosia egin liteke. Ekai Zenterreko zuzendari Adrian Zelaiak zalantzan jarri du datu hori. Nik zalantzetan jarriko nuke 100.000ko langileen beharraren zifra. Batez ere, kontutan hartzen badugu alde batetik, PricewaterhouseCoopers ateratako txosten horretan ez dalako aipatzen zifra horren jatorria. Bestetik kontutan hartu behar dugu aldi berean
etengabeko mehatxuka ditugulako industriak datorren urteetako robotizazio prozesua, automatizazio prozesuak ekarriko langabezian bertan dituen ondorioengatik. Aurre ikusitako langile galera horri aurre egiteko balio sozialak aldatu behar dira enpresa buruen ustez. Lan harremanen esparruaren definizio berri baten beharra nabarmendu dute. Horren bidez malgutasun handiagoa lortzea eta soldatak produktibitateari lotzea dira enpresa buruen kezka nagusiak, zenbaitek hasiarrak dituzte eredu gisa. Zelaiaren iritziz oso argi izan behar da ordea proposamen horiek enpresa buruen interesetan oinarrituta daudela. Beraz, oso epe motz, labur eta luzera hainbat erronka egon daitezke industrian zentzu diferentetan eragina izan ditzaketena. Edo zelan be, ez da inoiz ahaztu behar horiek dira enpresari batzuk eta enpresari handiak, bakarrik kasu, txosten honen kasuan, planteatzen dabezan beharrak, baina gauza bat dira enpresarioaren beharrak edo interesak eta beste gauza dire gizartearen interesak. Ez dugu goztu behar beti ere ekonomia gizartearen azpien egon behar dela eta ekonomia gizartearen zerbitzura eta ez alderantziz. Interes horien ondorioz, hazkunde ekonomikoaren onurak ez direla langileengana iristen salatu dute sindikatuek eta horren aurka borrokatzen jarraituko dute labeko idazkari nagusiaren hitzetan. Eta guk ikusten duguna da langabezi tasaren jaitsierarekin ezkutatu nahi dela nolabait lan munduan ematen nahi dan prekaritate egoera. Zoritxarrez ikusten duguna da hazkunde ekonomikori prekarizazio prozesuan oinarritzen dela eta hazkunde ekonomikori ez dela iristen ari herritarren eta langileengana eta hori da salatzen jarraituko deguna eta horren aurka antolatzen eta borrokatzen jarraituko dugu.